ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzia saioaren 3. denboraldiko azken atalera, naiz irratian astearte eta larunbat gauetan, gauerdoan entzun gaitzakezue. Gainera, ostegunetan ere txapa irratian izango gara atzaldeko 8:00 eta zuzenean 6:00 izan gara Twitchen. Baita gero, atal guztiak Spotify, iVoox eta beste feedetan aurkituko gaituzue podcast moduan. Eta uda honetan, Gamerauntzia komunitateren berri izateko eta parte hartzeko gamerauntzia.eus webgunea daukazue. Eduki askorekin eta baita Telegramen Gamerauntzia izeneko kanala bilatu besterik ez duzu. Eta edozen txapelketa proposatu eta antolatzeko bildurrik ez izan. Denboraldiko azkenengo saioa danez, albistegia alboratu eta azkenaldian jokatu ditugun bideojokoi buruz sakon eta luzez hitz egiteko tartea hartu nahi dugu. Besterik garek, iritziak, analizitxoak eta sortzen dugana gaurkoan. Txatean ere parte hartzera animatu nahi zaituztegu, orduan zuzenekoaren sarrerarik ero baldin badago, gupozik, ziure ideia ederrak izango dituzuela. Neu Damian Madinabaitia naiz, eta nerekin dare nola ez, Lander Unzueta eta Aritz Odriozola. Haupa! Haupa bai, artzaldeon. Haupa, artzaldeon. Orduan gaur ez dugu karetarik komentatuko, ez dago albisterik, orduan nere gaitik, kareta eta aurrera. Hori da. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bueno, lehen eta behin, bai ikarko duguz albistetxu pare bat, segiz izan peni izango zen, ez? Deporaldi zea maitxu eta honek azkeneko euskerazko... Albiste VIP, ez? Hori da. Honek leku berezizedeki, hori ze da. Ze, bueno, aztion euskerazko joku barrizek ezagutu duguz, igual lehenengo bara paseko gara segiduen, ze ja Digipeneko, ez? Digipenik Bilboko ikasliek sortu da bezan jokuek ezagutzen duguz. Aia ikasturtia amaitzeko basangoneka astero bat argitaratzen da bizela, uste dut beste bat falte datorren asterako, ez dugu ezagutuko hori, baina gure blogan bitxartez bai ikusi aldozue. Baina aste honetan ezagutu dugune da, Galactic Rinder deitzen da bideojoku nahiko berezitxuet, ez da betiko lez, hau da, Digipeneko ikasliek eitzen da ben, ikasturta amaierarako bideojoku txikitxu bet, gehien bat Unreal Engine modografikara bilitzeitzen da bez. Eta kasu honetan da alako 2.5 dimentsioko, hau da, 2 dimentsioko planoa mobetzen gara, baina grafikoak 3D dire. Kirol joku da esango dugu, igual ez da proposena kirol joku esatie, baina alako skate kutsu edekon jokuen aurrin gauz, ezta? Igual Tony Hawken lanak baino, Oli World eta alako jokuek gogorarazten deuz, segun euriko gara, hori ezta, maila laburrek aintzu gurien, alik eta puntuaziorik handizena lortzen, triki maioek eitzen ez, irristatzen eta bar. Eta gero baitza alako mailetan dauzen oztopoak gainditzen edo saiesten esango dugu, ez? Adibidez, kontu dalako espazioko desentza fikzioan girotzi edeko, iargizen bizidan alako skater baten rolardu beteko dugu, eta hortik bai beste mundu batxutara igaratuko gara, ezta? Adibidez, iargizen alako maila batxetan trenan hartin ibliko gara, salto denez, tramatetik bestera, beste planetaren baten alako duneko zizariek gogorak hartzen da bezan zizare erraldoiek dauz, arriskoak, ez, eta horren artien bezaltoka bilko gara, talako guzak proposatzen deuz. Eta egiz izan, nahiko harritxu dozte, egiz da igual batxutan kontrolak edo ez dizela igual horren zorrotzak, baina nahiko politxo dago, lako doako joku izeteko, Digipeneko joku danak doako dizela goratu behar dire, bertan Steam bidez deskargal dire. Eta nahiko txukun orokorrien, igual batxutan bai, adibidez, irristatxerakoan, alako B edo ISA sakatutok ibiara mandoan, eta ez da gabizetan da, kostiaten arrapetio puntutxue, soltetarakoan botoie salto eitzen dugu automatikoki, horrenik saltori moton etxon bebai aparte, eta alako gauzar arraro bat eitzen man, ze birritzen salto inezkero zure skate bota eitzen duzu, eta bigarren jauzi bat eitzen duzu. Berreskuratu enbiro duzu, aldozu berreskuratu, bai, zara konturatzen horren azta garatzen zara, eta lehenengo partiatan hilda hilibili nintzen. Baina gero ja behin oitxute edo, kontrola barren eratute,
nahiko txukun, eta aukera bat emoteko moduko joku dela esan behar da. Ikasleak ikusten egean ez, Twitchen, ikasleak egindako jolas bat izateko bastante ondo dago teknikoki behintzat. Ikusi beharko dago. Estilo nahiko deko ganera. Bai. Betiko ez, grafikoki igual ez da potentiena, baina gero koloriek asko erabiltzen da, ez, eta aleko gozatxuek ez, da orduan txukutxu geratzen da. Bai, zalantza barik, maila oso potente da bil. Bai, zalantzari parik. Hori izan dugunez, Galactic Render hau Steam bidez deskargaldu zuen, doakoa da, gure euskerazko bideojokuen zerrendan, gamerauntxia.es webgunien bertan dau, baina aparte Steamen euskerazko jokuek bilatzeko aukeri dauntzen momentuen, eta gainera Digipenen bideojokuek behaldosuz bilatu zuzenien, bertan gehizenak azkenengo 2 urtietakoak euskeraz dauz gehizenak edo izedanak, orduen ordeko zuz hainbat eta hainbat. Digipenez aparte, beste albistetxu bet jaso gendu natxo, eta, Pasajaun Games, tala Bilboko estudizo bat, euren proiektu propiak deki eseneko ez da aurkeztu, baina horretaz aparte, igez eratu zanetik, estudizoa ja ofizialki martzan ez zanetik, hainbat bideojoku euskaratzieri ekin dotzi, ez? Kasu honetan, Txia Onona eta A Pet Shop After Dark, euskaratuko da bezala iragarri deu Gabriel Fiallegas estudizoko arduradunek. Eta, bi joku nahiko antziko dire, alako novela visual edo, point and click bideojoku dire, hau da, narratibiek idoizek sekulako garrantzizedeko, ez dugu ikusko borrokak edo alako gozetxuek ez, baina, historizek bere pisu edeko. Txia Onona da, oin 2 urte, Crescendo deitzen garatzaile batek argitaratu ban esplorazio aventura hau, Game Jam baten barruen estrene ban, orduen itxio webgune ezagunien deskargeleike. Eta, Fiallegasek aipatu da benaraitzik, ekaina bukatu aurretik ja euskeratute egoteko asmoadeko, dana ondo badoan, berako zibera esan dugu, osake ja laster ikusten dugun. Eta ganera deko alako estetika oso berezibet, Game Boy originaleko JRPG aventurana, bai kolore aldetik, bai grafiko kolore berde horiek Game Boykoa dira. Hori ze da. Igual ez dago Pokemon eta alako joku klasikoan bestera ez da heltzen, baina bai lehenengo JRPG aventurak, ez? Ni adibidez horre Final Fantasy Adventure da alakoak gogorazten duztez, adibidez. Hau doan dagoelez, ia laster euskeratute ikusten dugun eta holan jolasteko aukeri dikogun. Bigarren joku ez da doakoa, A Pet Shop After Dark hau, Steam bidez erosileike, hau oin urtebete estrenezan. Eta, aipatu dugu novela visuala dela, baina horretaz aparte beldur kutsu egoa deko. Olako animalizen denda baten lan egiten hasiko gara gabaz. Laiko helburu simpliek betez hasiko gara, bestere barik landari ikurestatu, animalizek zaindu, jaten emon, eta bar. Baina, ja, behin moduatik aurrera ikusko dugu, argizek itxaltzen dizenien eta iuntasune edatzen azten danien, gauza arraroak pasetan azten dizela, orduen, horregaz batera lotute eurreran beharko dugu. Hau euskeratzeko, oingitzi hasi deu, honen lokalizazioa Pasajaun Gamesek, orduen, momentuz itxaronen beharko dugu. Bi honek novela visualak dire, eta egiz esan, Pasajaun Gamesek igez estrene bazen, euskeratu bazen, beste bi jokuek be novela visualak dire, Amaiera Tragikoen Antxokia eta Haren Malko Nire Argi. Honek be Steam bidez erosileikez, baina Androiden eta iOSen be jolasteko aukeri dekozue. Orduen, lehen komente dutena, euskerazko bideojokuen zerrendan topeko dozu ez, honek beste hainbat, muntxo mugutu ondo zen euskaratutako joku guztizek, orduen animo eta paseametik, nahiko eskantza poletzeko. Mugiko horretako bertzioak ere euskeraz daude? Bai, ze ofizialki euskeratute da, garatzailegaz lan egin deu, azikeratik euskaratzeko. Vale, oso ondo. Hori izan da igual analizira pasatzen dira, gaurko pixu gehiena izango duen atalera. Hori ze da. Analizia. Esan dugun bezala, aste honetan pixkatitzen godeu gu hirurok zertan ibligean, ze bideo jokotan da. Eta, nire turnua da lehengoa. Eta nik bat bideojoko konkretu bat baina gehiago kontsolatekin ator, PlayStation 5arekin. PlayStation 5 orain dala gutxi erosi nun. Ez naukan berez, beti goten itzan berotuta, ez? Azken finean PC-en ordenarioko jokoa dauzkatzu, baita Xboxekoak ere.
Eta bueno, Switchekoak bai, demo ez ofizialakin. Baina PlayStation bostekoak ezin zinuzen ibili, eta orduan beti hor jolaz interesgarriak zauden, nire kasuan, gero ipatuko dugun bezala, adibidez, Gran Turismoak erakartzen zin gehiena. Baina, beste jolaz batzuk ere zauden, ze nik izan detan PlayStation honen aurretik bakarra izan zen lehenengo PlayStationa. Hortaz, generazio pila bat fallatu ditut, agian bikoakin da emulatzaietan nibili izan naiz, baina, azken generaziotakoak ez. Eta, egun baten agertu zen publizitatea, Euskal Herriko supermerkatu batena, izenaz dugu izango ez digut eta ordaintzen. Baina, 121 deskontuak zauden, IVA gabeko eguna zen, eta, esan un zeiatik ez PlayStation bosta erosia aprobetxatuz, eta gainera baitare dirua eta ahorratutan aukala supermerkatu hortako txartelean, eta jaso erosi nuen. Eta Baina, ipatu behar da igual zelan aldatu da egoeri, ez? Bai. Zira arte, deskontu barik edo deskontu gaz, bardintxo, PlayStation post bat aurkitzie, ezin eskoa ez, baina oso zaila ez esan, ez? Erdiero alien krisi honegaz. Baina ja egoeri guztiz aldatu dala esango honek, ez? Baina, hori izaten zula, orain dela urte bete, pasatxoi urte bete eta ia bete, lanean hasi nintzenean, gogoratzen naiz hitz egiten lankide batekin, eta arek ere PlayStation bostan daizula erosi, eta komentatzen denun nola ze zaila zeon lortzeko, eta ze prezio absurdo zauden. Jende batek egiten zuna zen, erosi kontsolak, eta rebentan jartzen zituen prezio izugarrizkoekin, igual 900 euro, eta baitara egiten zutena zen zenbait konpainiek kontsola erosi eta pak moduan saldu jolaz hainbatekin. Ze jolaz egin? Saldu ezin dituzten jolaz txorrekin. Karo, zertatzen zuk ez dituzun nahi jolaz horiek, tainera pak horiek ere oso garezti zauden, igual 750 euro edo 800 eurotan orduan. Karo, zugutzu zen, hainbeste ordaintzera, gainera bi joko ekartzen bat zizkitzun, ez zinuzena nahi. Ja, ganera justo esan garaibet ez, gora esaten zen dune oineko PlayStation laue badekozun jokuek izek eizinak barreini dire, PlayStation posteko geizinak lauen kaleratzen ziren bai. Orduan asko horrengo ziren ez, saltoa ezin emon eta emon gure barik bai igual. Bai, eta gero baitare zeon arazoa zan, zeharena ez, jokoena. Pandemia medio, joko asko ez zaudena ateratak generazio berrian, oraindik ere esan dezakegu daukan adinarekin PlayStation bostak ez da hola izugarri joko kantitate. Baina, aida pixkanaka Xboxan berdina, pixkanaka aida egiten bere katalogoa. Eta bat espero dugu, naiz eta aurrekoan komentatu bezala ez, aurtengo PlayStation Showcasean, ez dakit izena Showcasean, baina PlayStation Showcasean neiko gauza gutxi irakutsi zituztela, hortaz, nire kasuan aprobetxatu erkoet, esan duten bezala, Gran Turismo nibili berria dana, eta aurreko generaziotakoak ibiltzeko. Pentsatzen dut, komentatuko duzula gero aritz, baina badago joko askotan ibiltzeko aukerarik gutxi pagatuta, da, Game Pass edo estiloko zerbait baldago? Bai, PlayStationen, konsola guztietan bezala, onlinea ordainduen behar dezu onlinean ibiltzeko, hortaz. Gran Turismo, esan duten bezala, interesatzea zitzaidan ez, eta bat online partea Gran Turismorena, onlinea hartu nuen. Eta behiratzeakoan onlinea ikusi nuen 3 kategoria zaudela. Bat da essential, dala basikoena, gero dago extra, pixka garestiago. Essential zan urtean 60 euro. Extra da urtean 100 euro, eta gero zan premium, bastantez garestiago, horrelako zerbait. Horti ganera prezizoak igonen da betzela, ez da azken fina. Bai. Hortaz, nire kasuan aukeratu nuna zan extra hartu nun. Zergatik, ze extra dauka, PlayStation edozein aukeratzen dezula, hilero 2 joko oparitzen dizkitzute, 2 edo 3, más o menos. Oparitu zuretzat? Gero... Zea daukazun bitartean, hori da. Onlinea erosita daukazun bitarterako. Baina hori da, ematen duten jokuak behin onlineak enduta ez dauzkazu. Ez, hori da.
Eta, imagine, nik oin hartze dute, oin etxean sarpide duna, eurreko jokuek egiko nebazan, edo barrizek bakarrik izango ziren. Ez, momentutik. Ze adibidez, aurreko hilabete baten Ratchet and Clanken jolasa oparitu zuten, eta nik adibidez ez naukan aksesua ze hartzen manun, essential, basikoen hartzen manun. Horan, ekstra hartu nun, zeatik ze ekstran dauka katalogo bastante handi bat jolasena. Bai, gaur egungo generaziokoak, zein aurreko PlayStation laukoak. Adibidez, hasi nahi zibiltzen God of War, Detroit Become Human hasi nahi zibiltzen, gehiago zein deskargatu dut, Demon Souls, intergenerazionala dala esango benuke. Bloodborne da bakarrik, berez? Hau esklusiboa da PS5-tekoa, PS5-teko esklusiboa da? Pentsatzen PS laure bai. Bueno, Bloodborne bai deskargatu eta oso gutxin, Bloodborne egin dut lehenengo eriotza arte. Baina, bueno... Osa, kanburuetek Xbox Game Passan sindrome hori, ez da? Bai, Bai, baina, bueno, azken finean, Demon Souls hain naiz zuzenekoetan pasatzen. Gero Soulsa egitzen goitugu, Soulsan inguruan, baina, ostia, orain arteko Souls guztietatik zaien aizet irutzen, Ez dakit noraino iritsi izan, da desberdina pixkat. Desberdina da... Nire ustez, bosak dira errezak, baina jolasa igual bera da saioa. Horia. Bosan arabera bai, batzuk dire, ostras. Bueno, momentuz bi boz pasaitut, lehenengo biak. Nire bia baino erreza, oza, saioa ez da pentsaba. Nahi, bosak ez, esan dezu bezala, bosak, truko harrapatzen nahi duzu errezaialako, baina bosak arte iristeen, askotan... Zona asko oso potentia dira. Bai. Hori, normalin bideoz ize osoan bihortuzu, gero betiko lez, ez? Laster bideek edo desblokia aldezuz eta bar, baina orokorrien nahiko bide luzetxu. Eta ero nabaritu zenbait gauza, karo, Elden Ringetik zatoz dala Dark Souls azkarretakoa, eta orain magia bat kasteatzen bastante tardatzen du, sendatzeko hartzen bastante tardatzen du, lurretik objektuat hartzen animazio bat inberdu hartzera bezala, hortaz, askotan, etxaila dauzkatzu, aztentzia sendatzen, pila bat tardatzezu, eta beste golpea dematizu eta hilite zaituzte, hortaz. Oitu inberra nahi zen gauza bat. Baina, bueno, konsolatik beratik itzeiteatik pixkat, jendea jakingo dunez, bi bertzio haude, bat disko irakurgailua daukana, eta bestea bertzio digitala, ez daukana. Biak 825 gigako SSD-a daukate. Eta ni hasiera batean jo nintzen, berdintzitzen bietatik zen, noski diskoa irakurgailu aldima zaukan hobe, ze hartara gauza ekstra bat zaukazulako. Naiz eta asko erabili izan da PlayStationa pelikulak eta ikusteko. Hori da, Blu-ray daukanez. Ez dakitarit zuk fizikoan erosten dozun asko, edo ofertak aprobetsatu lehizken fizikoan merkeago daren, edo... Abantaia bat daukala, ez? Fizikoan gero berri saldo intzenke joku hori, edo gorde, ez? Hobeto. Bai, hori ere egia da, saldo indezakezula fizikoan erosizkero. Baina, bueno, nire kasuan, justu oraintxe jolas batzukin zea, Gran Turismo zean zeon. Beherapen batzu zauden, PlayStation hilabetea holako zerbait izena zuen, da orduan, Gran Turismo batera nun 54 euro batik. Pentsatu jolazea berez 80 euro balio ditula. Eta... Days of Play edolakoaren bat da, ezta? Berapenan horrek egun, berez urtien etxean bezalako, bueno, zipestripen. Bueno, izena denez goratzen, eta egit, berapen bastantekoa zaudela, eta aprobetsatu nula. Eta haina uste PlayStation Plusa ere berapenakin zegoela. Eta zuk hartu zinean diskua zeukana edo bestia azkenian? A ber, nik honitzen supermerkatura, oraindik izena hartan behar dit, baina ez. Eta ikusi nun, eta itzun nion ipintzen disko duna, edo diskoa eko modulua. Zan, hor nibitzak kajan, hor daugatatzean, eta behiratzen eta ez eta aurkitzen. Gero, esan ziatena, zuzeneko bat egiten nahi nitzala, ikusle batek esan zin, izena naiz gauratzen, Rastamen ustet zala, izena. 3 bertzio diferente daudela. Pentsate, revizioak biala, A, B eta C. Hori ez nakin, horren buruz ez nakin ezer erosi nuenean. Eta gero, komentatu zidanean txatean, hori eta gero, konturatu nintzen nire bertzioa A zala, hau da pentsatzet. Lehenengo bertzioa dela, zaharrena.
Eta momentuz ez dijoak konsola geski, nik Baina arazoa dauzkala, bertzio sarrak. Ez dakit. Zot uste arazorik ikonik, igual barri zen, azkenien benteadoren bat, aizagailuren bat, edo berotasun kontu. Igual, bada espada nahiago dozula azkenagoko bertzio bat hartzea, baina ez da entzun ez da. A ber, nik ez detentzun ez zerre, entzuten nuna zan, bai, jende bati, bueno, ez dakiten, nire pertzepzioan aukana, jende bati entzun izana, konsola handia zala, eta bai, a ber, beste garai bateko PlayStation batak eta biak inda konparatuta handiagoa da, hori noski, baina, bueno, hori ordenagailutan eta mundu toki guztitan dago tamainoan igoera hori. Jo, ni betxetan da ikusten nien, irudiatzen mastodonte bat, oso antizeitze dut, ez dakit, igual, algoan ikusten dutelako, Xbox Series izazteki inoz, baina eze bai, ez dakit. A ber, Series S oso txikia dala. Claro. Orduan, bai, Series S-akin konparatzen mazu oso handia da. Zinderri alderatu, zehaz potentzialitik mundu dago horre, baina... Bai. Eta zaratari dagokionez, oso isila irutu zai, pentsatzen nuen, zaratak gehiago aterako zula, edo jendeai hori entzuna naukan, baina nahiko isila. Eta beroari dagokionez, ondo refrigeratzen du, baino atzeko partea bastante berotzen da, hori konturatu naiz. Ez dakit hori, arriskutsua da noz ez daukat neurtzeko gaitasunik, temperatura zenbatekoa da. Adiz, ordenagailuan neurtu ikusi alizaten dezu zure prozesaioa, edo GPU-a ze temperaturan dagoen, eta, bueno, alare sistemak eukitza dituzte, temperatura batetik pasatzen bada automatikaki itzaltzeko eta babesteko. Baina beti ondo goten da, jakitea ze temperatura. Teorian gaur egun arazorik etzan egon biako bat, ez be makina handi batekin, ez? Ja. Eta bat tamaina handia baldin mauka, betire hobeto refrigeratuta hangoa. Gainera, garantia daukazu betire. Putada da dela garantian bialtzea konsola, bai, hori egia da. Baina, kubritzen zu, bi urtetan... Posten bat aldetik egotu bada bien, ez? Ebentxe PlayStation 3 eta lagoa ziren turboreaktore batzuk, la minima berotxe zirenien, kriston zalateitzen bien. Eta gero berritasuna DualSense mandoa, bastante harritu nauna, zein ez nahi izan PlayStationeko mandoan zalea. Batipat ezkerreko analogikoa behean dagolako, eta nahi Xboxeko ezela goian gila gustatzen zait. Baina asko gustatu zait DualSense mapoa, ezaugarri haptikoa ez dakit, ezaugarri haptikoa hori dan gatilloetan daukana, Lander? Bai. Gatilloa... Vibrazioa talakoa dire. Bai, vibrazioa Xboxeko daukaten mandoa da aurreko generazikoa. Zala, Xbox... One-ekoa, ez? Hori da, One-eko mandoa daukat. Eta vibrazioa da gaua eta eguna. Exageratua da zena mejoratu duten. Ez dakit Xboxeko gaur egungo mandoan hain ondo egingo den egin da. Baina vibrazioa pila bat mejoratu dute. Gero ezaugarri haptikoak gehitu dituzte, hau da gatilloak, zu gatilloan erresistentzia bihatzarekin egin behar duzun indarra modifikatu egiten du mandoak. Eta oso sentsazio raroa, baina gustokoa da, adibidez, autolasterketetan probatu dut eta frenoa indarra egin behar duzu frenatzeko. Edo adibidez, Lander baita ere, leheno ez de jokoa ipatuta, returnan lehen ibiliz naiz, eta gatilloa erdiraino sakatuzkero, iten dezuna da miratik apuntatu bezala. Baina gehiago sakatzen badezu, klak bat egiten dezu, barrura, egiten duna da atake potentia bezala preparatzen du. Hortaz, hori bastante gustatu zaize, gatillo normal batei, berez, izan berko lukela, analogikoa eta listo, bi funtzio ematen dizkiolako aldi berean. Hortaz, botoi batetik beste ekstra bat ateratzen duzu. Ez dakitena, hau Lander ez dakitu ilizian returnal ordenagailuan, baina hau nola soluzionatuko zuten ordenailurako mando bat. Ordenagailuen bigarren tiro etxeko L2 izango zana, bigarren kolpekari horregaz etxen duzu, edo L1 zegazan, naz goratzen hau baina bai, beste botoiki ekstra bat izitil, ez da. Kombinazio bat geixo. Bai, gero alduzu erabili DualSense eta hor suposatzen partin ibilko dela. Ezaugarri haptiko honek PC-erako bertxinerako maten du da, bez?
Eta, bueno, bateriari dagokionez, hau bai irutu zait, bateria nahiko motxa daukala mandoak, oin kargature oso azkarra egiten da, orduan, nahi gehiago gustatuko litzaian gehiago aguantatu bazun bateriak, naiz eta gehiago tardatu kargatzen. Bateri zera, ez da? Bai, bateria da estia pilak edo bateratzen dira. Ese lauan be oso azkar bukatzen jakon. En cambio, Xboxeko mandoa pilo bat aguantatzen. Bai, pilak ez, baina bai piloa. Xboxan aldia. Bai, Xboxena pila da, nik pilakin daukat eta gero, pilana hori izaten da ona, ez? Bi pare eukizkero, batzuk kargatuta izan da, aldaketa ditezu eta bestiak kargatzen jartzen dituzu. Ba, ben bateriakin. Ez dakitena da, eukiko atera merkatuan egongo dan, zerbait bateria hori entxufatu eta luzatu iten dizuna bizitza edo. Ba, momentuz ez daukat horren zeik, kargatzen dut egunero, USB-tik kargatzen da, beraz. Eta, aipatzeko softwareari daukionez, sistemara gilearita, bastante gustatu zait, Sonyren diseinuak gustatzen zaizkit, baitare, hainbat telebistaren user interfacea eta are ikusita dauzkat, eta Sony da gustatzen zaida marka bat, parte horretatik. Eta gero, ez daukat, probatzeko demora askorik ez dut izan, adiez gordetago partia lainoan dauden, ez dakit, ez nago ziur, ez dut aukeraik izan beste PlayStation baten probatzeko, edo borratu eta gero berriz kargatzen diala ikusi, edo horrelako zerbait. Eta gero, jokoa partekatzea ez dakit dagon. Ez da, horre gauza bat ez be, aipatu gure nebazan, ze, klaro, igual Steamegaz edo itxute ezauz ez, lainoko partidak, estriparik, ez abordainu barik iteko zuz. Baina, klaro, kontsolatan askotan horre gauzak ordainpekoak izaten dizelez, igual PlayStation Plus-egaz edo danolakagoaz, interesa okitxe beti, ez da, ez lan kudeatzen da bezan alako kontuek, edo ordainu bero da, bai ez, besteri barik. Ez dakit, nola beharri ez deten izan, eta... Eta, jolazagatik, demoltzu ez esan dugu, Gran Turismo 7 asko gustatzen aizait, Returnale gustatzen aizait, baina Lander lehenengo bosa ezin dut pasa. Estarreza. Ezki, iristen ez ere, o arma txarrekin nijoa, o bizitza gutxikin nijoa. Gero harrapeko zu partida bat Kristen Armakeko duzuna da, eta ondo jongo da txule, da gure mongo txelo. Txarrena baizu zer dan, lehenengo aldiz iritsin ditzenean boss horta, ultra ondo nijoan, eta pixel batera zegoela bera bizitzan akatu nindun. From Software, igual. Eta ez da konturatu. Igual bai, ez dakit. Pixel hori... Ez hori truko hartu arte, da gero dana pasetan zoaz. Ezu pentsatu, behin pixel batera lagadozula, hori denbora kontua da. Nik adibidez, aztenengo maili izango zena, lehenengoan pasen eban. Joku oson sufretzen ebili hostien, ja eneban partida ona eta dana zuzenin pasen eban. Eta gero God of War pixkatibili naiz, eta oso ondo dago. Aurreko generazioko izateko grafiko oso potentea da. Bai, oso ondo dago. Eta horren goa, ez dut pasatu, baina ez dena imaginatu Ragnarok ze ondo gengo da egin da. Eta gero, Beyond Two Souls gustatu zitziten ez, azken finean pelikula interaktibo bat da, palomita gartu eta sofan lasai jolasteko. Noiz jamein ekiz apalduta, hola? Hori. Baina, oso gustora nago konsolakin. Erosketa hona izen dela irutzen zait, batipat Gran Turismoatik erosinun, naiz eta ezakin Forza nola aterako zan, eta Forzan erakutzituen gauzakin. Aritz? Ze supermerkatutan esan dozu? Ez dut esango. Nire gaur egun kontsolaren bat hartu bihar izin ezkero, PlayStation bostan bilo jungo nitxe segurunik, Xbox 6 zentzurik ez diot ikusten erostea, PC bat baldin maukazu. Segun ze PC, bai. Bueno, bai, hori ere bai, Segun ze PC daukazun. Jokuen mugitzeko gai dekozun, da norrena gaioa gai dekozun. Aritzen desde logo ez? Ez nik esan duen, nire konsola guztia dauzkat kubrituta. PlayStationa, gero PC gehi Xbox, eta gero Switcha. Switcha aldo zuzan itxen deko zule beste bat, eta listo. Hori, Switcha ofizialki arrebak dauka, baina, ni emulatzarekin ibiltzen ez. Bai, hori da. Baina nahi detenean Switcha askatzen diot eta pasatzik. Nahi dozulako ibiltzen. Bai, komodiat. Tonteriat ematen du, baina Zelda berria nibili nintzen,
bai emulatzailean eta baita zean Switchen. Eta emulatzailean asko hobeto ikusten da kontsola originalean baino. Eta kontsola originala dokean sartuta telebistan, Bereizmena egonda da, hori nabaritzen da. Baina, claro, eske... Egon hona, azkenien, hartun da sofan bota edo hien bota, eta jola. Ja, hori bai. Erostasun hori. Eta sartzen da jokoan Steam Decka, baina... Gaur ez dobe batuko Steam Decki. Vale. Estela gero txatien dinezko horri buruz bakarrik egiten dugu lebur, ba? Osak ez? Hori da, gaur ez. Ez larritu. Bueno, potente, PlayStation bosta, egia da, ez? Gaur egun kontsola potentia dela, eta nipe seguramente hori hartuko neukela nere kasuan, baina, bueno, zetan hasi bian naizen jolasten, zetan nabilen jolasten, zetan hasi naizen pixkat, izango zen bat, alde batetik, Divinity Original Sin, hori bai da batez bedekian, ez dut izango, baina, bueno, badalako, txandakako joku bat, nahiko erosua dana, ez da lagon biare oso topera zentrauta, azkenian ze poliki joateza, baina ez da erreza, azkenian hau da, Larian Studiosen oso ezaguna da, Reoleko jokuen fanetan eta da Divinity zeneko saga bat, Divinity Original Sin bat eta biak sekulako arrakasta eduki dabe, eta askotan konsideratzen da Baldur's Gate originalaren oinordekoa, ez? Eta oin Baldur's Gate hori abuztuan 31 irtengo dala, ez? Ez da aukera txarra hori jolasteko, eta egia da, hasi naizela Baldur's Gate Divinity Original Sin Enhanced Editionekin hasi naiz, ez dala hobetutako edizioa bezala, dana lehengo atalana, karo, irakurtzen ibili nintzen, eta berez famosuena da Divinity Original Sin 2. Baina egia da esaten da bena, nola dago montauta eta errazagoa egiten dala. Osa, bigarrenera jolazten gozu lehenengora jolaztea oso zaila egiten da. Zedare implementatutako mekanika txiki batzuk erosotasuna galtzen da benak, eta benetan zaila egiten dana. Eta kontrara, ez? Egiten moduzu lehenengora jolazten, eta gero bigarrenera, naiz eta historiak eta desberdinak izan, idea hobia dala, ze lehenengoa merezi dau, baina hori, atzera bueltatzia zailagoa dala, kasu honetan. Horregatik hasi nahi lehenengoakin, Eta bigarrena azkenean beti dago top guztietan, lehenengoa bekiztan puntua zina dauka, baina bigarrena beti dago oso bogan, eta, bueno, badakit ibiliko naizela, nena gero beranduago. Ba, ez da, hau zein Pillars of Eternity beti goten dire, ez? Bai, Pillars pilloa guztau jaten, bigarrenera naiz ibili, baina lehenengoa oso ona pentsau jat, baita Baldur's Gateen onjokan eta igual antzekoagoa, ez? Gauz zentzu askotan, eta hobekuntza eta txuguntasun batzukin, bai. Eta benetan, ondo. Egia da, ez totatela, denborari dedikatu oraindik. Osa, hasi naiz ontxe bertan, eta, karo, ez dut euki hasti handirik. Baina, esaten baldin badutzen zema denbora, Orduek. Hemen ipitzen da, ez da mazazpi minutu. Osa, vale. 2 ordutara naiz iristen oraindik. Baina, pixkate bilin ez, gustau jat, eta gehiago izan da, aukeratzea eta hastia pixka joakoaken, beste zer baino, egia da gero, pertsonaiak eta sortzerako orduan ez da bela moten aukera ondirik eta hola, eta bestela nikos pasatzen da denbora pilloa, nik uste ya 2 ordu hango jatela izaztan. Baina handa balako jokuek bai ikutzen dabe, azikera geldotxu, ez? Testuinguru asko monda, eta historizan asko sakan dute. Tutoriala jolastu eneban, uste dute autaz, ez daukezula zetan jolastu, eta ni sartu nintzen tutorialera, eta ondo. Ez da mutzen, bez? Nahiko ondo ikasteko mekanikak eta merezi dau. Ze gero asko zailtzen da jokua, eta orduan interesagarria da jakitzea pare bat gauza nola egin. Ja, Damian, aprotxatzen dut galdetzeko. Inoz, genero ontako edo Baldur's Gate baten, edo Divinity, edo bestean izena beti aztu iten zait. Leheno aipatu ezuna baitare. Pillars of Eternity. Olako baten ibiliz danantzat, erreza da aksesua, jola zagutara? Nik uste dut baietz, baina pazientziakin eta lasai hartzeko joku badala. Gehiago da jokuan estiloa, zailtasuna baino. Gertatzen dala gauza da joateko poliki ikusten. Niretzate Final Fantasy bat edo be estilokoa da, ezin za joan zoruan pare akzioan bila. Bai dauka bere historio puntutxua eta
zentzu bat eman bihotzazu, historiari. Baina saia ez da, berez geratzen dut turnoka doia jolasa, eta zuzoia erabakitzen nola jokatu partida guztian. Zian, esatetena pausak dare. Zailtasuna da, ez padozu pentsatzen. Baina ez da bereziki zaila, eta zailtasuna inkrementala da, oda poliki doia azten. Orduan, berez egingarria da edozein pertsonantzat. Ez da bena sekula jolastu. De hecho, Baldur's Gate lehenengoa asko zailagoa da zentzu hortan, ez? Lehen jokutan etzan zaintzen hainbeste accesibilidade hori, gehiago zan, bueno, hau da jokua eta aurrera eta hori bai pentsatzen gaten zailagoa. Adibidez, horre lotute, grindietie da maia zigoten ibiltze, borrokatan sartzi maia zigotiko da, horrek usadana biherrezkoa dire, edo historizen aurrera inge, ez da ikasen otameniko ez dakizu ez, baina generoan esan da diotoro gorrien. Segun. Baldur's Gateen niken eban grindeatzen. Eta sobran ematez estan esperientzia. De hecho, ja, puntu batean pikora iristeza eta blokeauta geratzen da. Lehenengo jokutan. Eta ni blokeatu nintzen, azkenengo kapitulo baino lehenago. Orduan, berez etzan nola izan beharko. Gainera puntuazioen altua dauka eta seguramente ez da izango espero dut, kontauko dutzuet. Eta nira ez bastante grindeatzekoa, beste joku batzutan, baina espero dut ezetz. Eta, bueno, beste joku batzuk aipatzen nabiela eta batez be grindeoa. Hor izteko jarritxute grindean puntu da, hemen urrera sartzeko. Bestean sartzen naiz, eta irakurtzen dut pizka eta hasierako justo jolasten hasi aurretik entzuten dana, ez? Izango zala, sugar batera erakarritako zitza bezala, egalak izugarrizko agonian erreko zaizkizu, behin eta berriz, hori da zure patua, maderikatuen patua. Eta pum, Dark Souls 2an sartzen ga, askotan hitz egiten dugu irratsaioan, From Softwareen tituluei buruz, eta, bueno, oindala gutxi, relatiboki gutxi kaleratu zen Elden Ring, eta Dark Souls jokuak, eta Demon Souls orain be aipatu duguna, ez? Askotan hitz egiten dugu hauei buruz, eta hau da bigarren atala, 2014an irtendako bigarren atala, eta normalian beti geratzen da pixka eta alboratuta. Bai gure aldetik, bai komunitatean aldetik, gainera gaur behi biliga pixka eta estadistikak ikusten, eta ikusi dugu, ez? Lehenengo Dark Soulsen dago jokalari gehiago, bigarren Dark Soulsen baino. Eta, bueno, urte gutxiago pasa die. Baina, badauka bere publikoa, eta badauka bere kalitatea baita. Eta merezi dago aipatziak. Esaten dut, nik jokua guztiz pasatu dut, eta uste dut aritze be bai, eta Landerrek pasatuta badaukazu, ez Lander? Ez dakit DLC-ekin bebil izan, bitxu. DLC danak ez, baina joku bera pare baten pasen dagoen bere gara izen bai. Bitxu, hori da. Orduan, 2014an irten zan, esan duten bezala, eta gero irten zan Scholar of the First Sin bertsioa 2015an. Eta, bueno, hau da nidokaten bertsioa, honek ekartzen ditu 3 DLC-ak, eta dago bai, PC-erako, PlayStation 3-rako eta Xbox 360-rako. Azkenian, joko honen desberdintasuna zein da, zergatik ez, lagatzen da sarritan alde batera, kasu honetan, Hidetaka Miyazaki haundiaren jokua izan beharrean, berez Tomohiro Shibuya eta Yui Tanimura die zuzendariak, eta zeuan Miyazaki laguntzen, ez, eta produktore lanak egiten, eta baina ez zeuan zentratuta joku honetan, eta igartzen da bere eskuaren falta, ero beste jokuetan konsistentea dien gauza batzu falta die joku honetan, edo desberdin da eginda, ez? Ez da derrigor txarra, baina bai da desberdina. Kuriositate modura aipatzeko da, jolas hau entzuten taldea, dala From Softwareen B taldea esan dezakeguna. Gero Sekiro egingo zutela, baina Sekiro ja Hidetaka Miyazaki buru izanik. Hortaz, bai, hau egin zuten, ez dakit, karo, momentu hartara arte ze esperientza zaukaten horrelako Souls bat egiten. Eta, bueno, egia da, diferentean nabaritzen dela bat eta 3, bueno, bat oso berezia da, ez? Baina 2 eta 3 oso desberdina dira. Eta, bueno, esan hon, ez? DLC-ai dagokionez, gero itzen gozu, baina nire ustez DLC honena euskan jolasa da. Oso ondo, bai, ados nago esan dozun guztiakin.
Eta justo komentatuko dut, ez? DLC-ak eta hauen edukiak pixkat nundi nora doia zen. Izango zen, 3 koroen bilaketan, oinarritzen die DLC-ak, esan behar da baita DLC-ak etaraziela etxando letxez, esango duguna, 2014an irten zen jokua, eta 3 DLC-ak irten ziren. Lehenengoa irten zen ustaian, 2. abuztuan, eta 3. iraian. Pim pam pum, 3 DLC-ak eduki desentekin. Bai, eta jo, benetan alde horretatik betxa logarria, joko honetarako. Lehenengo DLC izango zen Crown of the Sunken King, izango zala ondoratutako erregearen koroa, hau izango zen nere gustokoena, lehenengoa, eta bertan dare, Luraspiko tenpluak, laberinto eran montatuta, puzle pilo batekin, eta neri gogorarazten doz pilo bat, lehenengo Dark Soulsen DLC-ak. Eta, bueno, hemen igual aritze ez da gongo nerekin hau, ez esaten dago, DLC-a diela honenak zalantzabarik, eta lehenengoko DLC-ak ez uste dute jatzula guztau. Neri piloa gustategat antza daukalako. Bueno, askore ez nitzan ibili lehenengo zean, baino ez nitu konbentzitu, eta etzin aurrera egiteko gogoa ematen, ez dakit. Eta behira Dark Souls bat dala, ez tetzango favoritona dela, baino, jode, lehenengoa izan zalako, ezin dut esan guztokona ez dela. Niretzat honena bigarrena da, jende raroietako bat naiz, baino guztokona bata izaten zeitzen du. Lehenengo aldiz esperientzia Souls batena izaten dezunean, bizi ustirako gogoratzen dezu. Bai. Ikustu lehenengo DLC dikola girotxe berezizena, eta igual saga osoan bebai, ez? Hori Lurraspiko tenpluen barroia buruetez, azteka edo maia ez dakitzu motoen zer zan, baina alako, ez, kirotzetxu badeko, bestik ez tekina, eta ja pakarrik horregaitzik asko merezi du, ikusti betxet. Bai, Mesoamerikako olako piramide rollo horrek, ez? Eta lurraspiar, eta gainera mobitzen die pila bat, eta ez, dara aktibatzeko gauza... Bai, Elden Ringen lurraspiko lekuetara aldu arte, ez dugu alakorik ikusi barrero, eta horren... Bai, eta gero, bueno, bigarren DLC izango esan, guztiz desberdina ez, lehenengo izan baldin bada lurraspian eta hola, bigarrena da Crown of the Old Iron King, da burdinazko errege zaharraren koroa, ez? Kasu honetan, DLC bat bukatzen dugun bakoitzean, koroa aldortzen dugu, eta gero koro honek dauka zer ikusia, bera jokuarekin, ez? Joku nagusiarekin, eta dauka bere rolloa. Eta, bai, nire guztau jaten, azkenian dorre handi batzutan barrena ibiltzeza, badago olako Nadaliaren arimaren zati batzu bezala, ez? Joan Biasanak lortzen, eta honek egiten dute, bufatzen ditu etxaiak eta hola, eta bos batzuri lortu biajatzu arima hori lortzia elkartzeko, eta Neiko zaila eta komplikatu esan, labirintikoa baita, eta hemen dara igual joko guztiko 2 boss zaionetarikoan nire ustez. Gero behin arropatzen dozunean oso satisfaktoria dien hauetakoak ez, hiltzerakoan. Bat da Fume Night, ke edo lurrunan salduna, eta bestia da Ziralon. Don Limpio. Don Limpio, Ziralon. Don Limpio. Lurra daukala... Lurra dauka marmoleskoa brillantea. Hori da. Eta, bueno, 3. DLC izango zen Crown of the Ivory King, marfilozko erregaren koroa, eta hau da pixkate izotz eta izotzutako eremu baten, ez, gertatzen dana. Zaila da baita, eta gero igual pixka desagradabliagoa bestia baino, ez, azteza ekaitz batian, ezer estan ikusten ekaitz batian, eta lortu bia dozu ekaitz hori dezeustea, eta gero dakuzu aukera, lausaldun gure aldera ekartzeko, azkenengo borroka bat egiteko, eta... Bueno, pixkat spoiler izan lehik ez dakit, 10 urte pasatu dira. Ia, baina, bueno, gero jokatu inbia da, hemen importantiena ez da jakitzea, historiaz enteratzea, Souls guztietan dakizuen bezala, ez da erreza. Benez, narratiba guztia goten da atzetik, ez? Objetutan, lekutan, pertsonaietan, baina ez dutzu esplizituki esaten. Orduan, enteratzeko, askotan jolastu duzu askotan, behiratu inbia dozu YouTubeen, irakurri inbia dozu, eta gero kriston historiak izaten dira, baina, karo, orduan, spoilerra, ez dakit dagoen, Ze jende asko pasatuko zen jokua eta etzan enteratuko esekin.
Bai, segara nik uste bigarrena dala igual nasgarri zena da, totik, edo detalle etasun izkutu gehizen deko zena. Bai, oso. Bai, badakizu darela erraldoiak hortik, badakizu darela erregian eta koroen asunto hori, baina benetan oso zaila da jarritziaria. Bueno, esan duguna, ez? DLC-ak oso zailak, oso onak, eta, bueno, Drunk Lake erresuma bizitatuko dugu inguan. Bai, komentatuko dugu geroago, baina kasu honetan, erresuma honetan dare, danetariko eremuak, basuak, sumendiak, zingirak, kosta, mendiak, gazteluak, gero lurraspian ibiliko ga, originala bada, anistasun handia dago, eta baita, zentzu askotan, anistasun hori existitzen da, jokua diseinatuta dagoen modua gaitik, hori komentatuko dugu. Azkenean, Souls guztietan egoten da suaren lotura deritzon leku bat, ez? Ez da exactamente suaren lotura, baina bai egoten da lotura bat nundik, ero nun, eukitzen dozun pixkat, zure konfort eremua, izango zana pixkat zure etxea, eta gero bertatik operatzea errezagoa dan, ez? Kasu batzutan, joku batzuen kasuan, teletransportatzeko aukera daukazu bertatik edo bertara, eta beste batzutan, badaukazu atajo pilo bat, ez? Laburbide pilo bat irekita bertara mugitzeko. Eta oso erosua. Kasu honetan, Demon Soulsen dauka izena Nexoa, Dark Soulsen suaren loturaren templua, Dark Souls 2an Majula izeneko kostaldeko kokaleku da, eta oso, zela esan da, oso polita, ez? Arratzeko polita, lasaia, musika polita dauka baitare. Arratzeko eguzki eder bat, ez? Hola, leku baketsu bat, eta itsasoa ikusten da, eta benetan da oso berezia, ez? Dark Souls 2ko lotura leku hau. Dark Souls 3an berriro dauka izena suaren loturaren templua, baina desberdina da, bai, lehenengokua da aspaldiko templu baten ondakina, kanpuan, eta gero bistak ikusten dien mapa guztikoak, eta kasu honetan Dark Souls 3an da templu itxi bat, eta teletransportatu egiten ga. Eta gero ja Elden Ringen, igual askok ezagutuko duzu, mai biribila, ez? Round Table Hold. Eta kuriosua da, zen mapan ez da existitzen leku hau, leku entara teletransportatu egin behar, baina gero badago, ez da huevo de Pascua ero lako zerbait izan lehiken, baina erreinuko hiriburu zaharrian, Lindelen, badago exactamente kopia bat, mai biribila horrena, baina ja galduta, ez? Ero utzita, ero abandonatuta. Eta ez dakit, detaile txukuna da. Horra iriste zanean esatozela, ostara, hemen dago. Eta ero, aipatzeko ez, teletransportean, zen nile lehenko Dark Souls lehenengoan ibilintzen, eta ero bian, eta biak teletransportea aziratik ematen dizu. Eta hori da, ze batean ibili bertzinean galduta alde batetik bestera, osea, igual tardatze zinuzen minutuak, oinez alde batetik bestera. Bai, baina zeukan kristonetako xarma, ikasten zinuzen atajo pilo bat, bide pilo bat iristeko alde batetik bestera, ez oso magikoa da, beti egin duzun bidea erabili beharrian, bos batera iriste zanean, ero bos bat saltatuta iriste zanean leku igualera, ez? Hori adibidez, kooperatiboan pasatzeko hasi ginean Lander eta Bisok, ez? Partida hortan gero, zapustin zozkona Fromex, kendin zitsuan zerbitzariak. Hasi da, segidu, Baina egia da, oso kuriosa esala, esaten ginoan. Lehengo bosa pasatu arte, ezin dozu lortu zure lagunak inbokatzea, ez? Faltatzulako elementu bat. Baina baseuan modu bat, bos hori saltatzeko, jakinda laburbideak ondo, pasau biazen leku txungo batzutatik, baina iristeko aukera zeuan, elkartzera bosa akabatu baino lehenago, zure lagunekin. Eta gero joan bosera. Eta holako gauzak kriston xarma dauk, eta hori da, diseinua gaitik hori komentatuko dugu. Ez, azkenean nola lotuta daren lotura honek, enlace honek. Dark Souls batian, danadia atajo guztiak irekitzen dituzu, eta mapa guztia dago enlace honen inguruan. Ez? Esatean nahi dut, mapa guztiko eremo guztiak, dare gutxi gora bera leku zentral honen inguruan montatuta, eta inkluso leku batzutan gora joan da, iristeza beste zona guztiz desberdin batera. Beste batzutan, eskerrera joan eta gero jeitsi, eta dana dago bata bestean gainean eta oso ondo konektatuta, eta dare bide pila bat leku desberdinetara iristeko. Eta ia hori dana dominatzen dozunean irekitzen dutzu aukera teletransportatzeko, ez? Ez da denbora
aurreratzeko, lo que sea, baina jodago dana oso kompaktua da. Bai, kompaktua da eta diseinatuta dago oso ondo, denboran aurrera egiten dozun, jokoan aurrera egiten dozun enean, soia irekitzen laburbide diferenteak. Baina dana doia leku igualera, eta Dark Souls 3an hori ikusi do baita. Bai. Hori dare olako hogera batzuk, ez? Oso eskura, oso herrian. Eta soia ikasten mapa guztia eta lekuak zeintzu dien, ez? Bai, dana da, zainguratzen azkenien eta bidetxuek eitzen, da, igual, espero zen duen leku batetik sartu zeinke barrero bueltan, edo alako segundu goten ere, bai. Hori da. Osotasun bat emotetxo mapiri azkenien. Bai, Dark Souls 2an igual jendeak gehien faltan botatzen dena hori da. Zona batetik bestera pasatzen zanean, nolabait guztiz aldentzen za zona batetik bestera. Esaten dut, desagertzen da aurretik zegoen zona eta beste leku baten sare. Eukiko da bela zentzu bat edo, baina azkenean telegarraiatze hori bihar dozu eta zona guztiz aldatzen da. Aldi berean hori esate dut, Maiulan eretza da, joku guztietan dagoen zuaren lotura originalena, desberdinena, eta igual baita politzena, eta sensazio honenak ematen dituanak. Bai, berez inbazio pilo bat egoten die joku hontan, eta justo Maiula, ez? Bertan Maiulan bakea dago zentzu bertan, eta asko eskertzen da. Eta importantea, Maiulako txerriek, zenbat aldiz zaituzte? Ez asko, Ez asko, baina badakitelako nundaren, eta listo, dare 3 txerri bastante gogorrak hasieran. Jo, eske hasieran jotetzea, akatzea da pentsatzu, txerri izango jau, ez ditu akako ditut, eta bai, hostias, gogorra dia de... Troleo bat, ez? Bai, troleoa da. Bai, gero, zeintzu die igual desberdintasun handienak da Souls 2 eta bat ero bestien artean, berez, humanitate sistema eta osasun asko aldatzen da, niretzat txarrerako, batez be hori, humanitatea daukasunean, dasuz batian bebai, berreskuratzen dozu zure itxura, eta daukaz aukera inbokazioak eta egiteko, hemen bebai, baina hemen, hiltzen zoian enean, osasuna jaiste jatzu, poliki-poliki, eta erdiraino iritzileike jaistera. Jo, hori kriston kaltia da. 3an badago antzeko zerbait, baina ez da berdina da. Osasuna topera daukasunean premiatzen zaitu, eta ematen dutzu 150 extra bat edo. Baina, karo, bian soia galtzen, eta, jode, 150 osasuna oso gutxi da. Bai. Hori oso gogorra egiten da. Bai, ondo... Egia da gero humanitateak sobran edukitzen ditu. Bai, ondo kudatu behar dituzu humanitatea bian. Derrotxatzen jartzen maltzea, momentu batzutan, geizki pasatu ezakezu. Hasieran gaizki pasatzen dozu, gero ja aurrerago ez da saia. Eta gero, maia zigotzeko, ez duzak, edabeak, bizitza edabeak hobetzeko, kasu honetan ez da egiten edozein zutan, edozein hogeratan, baizik eta esmeralda eraldoa dago deritzen emakume batek, egiten dutzu. Eta, bueno, gero arma eta magia pila badare, oinarri berdinekin, baina ustot varietatea asko handiagoa dela, bigarren Dark Soulsean. Eta gero baduka berezitasun handi bat, dala etxaiak desagertzeko aukera daukazula. Hau da, 10 aldiz hiltzen bazu etxai berdina, desagertu ditzen da. Eta ez da berriz esartzen. Grindeuak ekiditeko. Egia da, gero, zuk hogera nivelez igotzen baldin baduzu zu hori, berriz agertzen dela. Hori denekin? Bai. Ostra. Alako mekanika arraro bat da, izaztuko zentsu askorik. Ez, bos batera iristeko, kriston zailtasuna baldin badaukazu bidean eta gero bosera joan estuz barik eta, ondo dago, joatia, kentzen 10 aldizil bertako NPC-ak, eta gero bosera sartzea errez. Horretarako jarri zu bat urbilau eta listo esan nahi dut, utxikizti mapie bera, inoz pasi zinate, ez? Alguneren bat edo beste, ja etxai barik eta utxik, Aldot maia zigon leku eta barrio agertzi, baina ez da gizentzu. Hortaz ez neon kontura duta. Bueno, kuriositatea. Kuriositatea. Esan behar da baita kontu zibiltzeko NPC-ak hiltzenakoan, askotan ekipo bat, igual NPC bate bakarri dauka, eta oso zaila da farmeatzea ekipo hori, eta orduan, tentazioa da NPC hori hiltzea, ez? Gero gainera hiltzen dozunean NPC bat daukuz aukera, jokuko 3 egunetara berriz berpisteko edo bere espirituetaratzen dozu eta erabili zenke berdin, dendari bat edo adibidez. Baina, hiltzen badituzu uste dodiela 10 NPC ero olako zerbait, desberdinak,
odolotzian, esango dugu, erasotzen ez zaituztenak, lortzen dozu olako estado bat, gaizkilea bezala edo, eta bigarren NG Plusera sartzen basa, bigarren jokoa azten basa berriro, bigarren bueltan, inbaditzen dutzu jendeak pila bat, osea, PvP guztia dato zure gainera. Eta oso txarra omen da. Osea, jolasteko oso zaila. Ondo, bidea hori bai guztia eta adibidez. Bitxikeri moduen edo bestri pare, baina ondo. Bai, ze lehengoan NG Plus egin baino lehen hau, hilzekizun jokoko NPC guztiak. Claro. Humanitateak hartzeko, eta gauzak, objektuak, eta dana, eta lasai. Eta hemen, ostia, pentsatu inbia dozu zein merezi da, zeinek ez. Hori zea. Eta nik uste dut, ez dakit, galderari komentario hori dugu zuen, jake bizio jolastu duzuen, edo... Jo, niko inorren beste jolastu neban, ja, 10 urte ez, baina urten eta gitzire bilintzen kriston egurre moten, bat ez PvP-en sartu hunde biltzen nintzen, zen ikustu sagako onenetariko adekola, Elden Ringen zibila askorik hori bai. Bai, hori pena, jokalari gutxi darela baina, eta PvP-a pixka galduta, hola, inbazio batzuk egoten dira, baina lortzeko kobenantetako, akordiotako maila altuak, eta hori logro batzuk egiteko, lau logro egiteko, ia ezinezkoa da gaur egun. Zentzu horretan, arman aneztasune gaitzik eta gero zen gauza batzen duzen zelako build desberdinik sortu eta zentzu horretan oso ondo gote zen PvP-erako bigarra jokuen. Nik komentatzeko askar, gustatu zitzaiten bossa asko izan zen 3. DLC-ko boss finala. Nola eszenarioa nola iristen zean eta borroka bera, bastante espektakularra ditut zitzaidan. Guarnati ezabaltzen dela, ez da? Infernu moduko... Goitik eroitzen zea... Lau saldunekin... Hori da. Pasatu dago zu lander hor da. Hori. Ikusitxeko. Bale, ikusitxeko. Bi NPC inbokauta eta lau saldunekin. Bai, nire, bai. Eta da, zuk inbokazioekin zailago egiten da bosa. Bai. Odan, batzuk egomendatzen da, ez joatia inbokazioekin. Ja. Eta, baina gero gainera etortze jatzuz bosa, eta miniboss txiki batzu bezala, eta... Hori, bigarrenean lehengoan bigarrenean pasatu nagoan, baina egia da... Joan bezala oso prest, borreka hartara. Bai. Oso potentia da. Orokorrien, nik esango neke Dark Souls 2, ez da nire guztokoena, bentset, gurotez, lehengoa, 3. momentun arabera, ze batetan oso zaila izen leike. Baina... Lehengoak bosak eta kriston personalitatea dauke, oso desberdin. Zalantzarik parik, bai. Hemen hori ez da asko aipatu bidea igual, zelako zorak erize dauen edo ze kohezinok itxi dauen kokalekuen artean. Hori asko gerdiketan da, eta nik ustot arrazoi egaz, ez bakarrik batzutan zentsu barik dauzelako enge, baizik eta lehenengo Dark Soulsen horren ondo dau mapi ez, eratute vertikaltasun hori zelan dauzen lotute estenarizo danak, hemen betiko adibide famosoa ez, ospetsue sabizela zingira hartatik ez, honekaz aizerrotakaz eta bar. Bai, pozoinan errotan eta... Artzen duzule igo gaiu, gorantza, eta maitzen duzule alako sumendi labazko. Sumendu bat, Ez dauka zentzua ondiri, baina bueno. Hori da, dibiderik ezagunena, baina alako beste gauza batzu dauz bigarren jokuen. Ez dala berez, ez? Txojoka hartasun eragitzen, lekoko sondo dauz, aniztasun pilo dau girotxe hartin, eta hori oso zan jute dau, baina bai emoten penatxu hori bai emoten dutxu, ez? Lehengoan loturi ez, eltsi leku batera eta gero jokue ize pasatako zunien barriro beste pide bat opeti horra heltzeko. Hori oso zan jute gotezan eta oso ondo gotezan. 3. besteu horren ondo mantentzen hori, badau kohezio gehiago, baina alan dabe gehiago da bide zuzen bat. Ikusi dutena, leku batzutan, bai, egia da igual itxiago dela, baina leku batzutan daren komunikazioak eta hori guztau jat, Baina egitzeta dela oso lineala esango dugu zentsu baten, ez? Zoaz bideoatik aurrera eta aurrera, da puntu baten amaitzu izan da, listo. Bai, emoten dutzen aukerian batak, ez? Ia joan zeikela, ez da egite, baina azkenengo bosera hasieratik ez dela exactamente hola, baina bai egin zeike gauza pilo bat hola, ez? Hau saltao eta... Bai, hori da. Egia esan blokeoak ez dara inbeste bidean, baizik eta igual exigentzietan, ez? Kanpaia jo bi aldiz, obi kanpaia jo eta orduan desblokeatzen gatu, baina bestela. A ver, bidea daukuzu irekita. Lehenengo Dark Soulsean, los 4 reyes da, bosa, Arajul esketzu, zifakatuta erantzuna lortuta, bastante egoizo, oen. Sorte hon, ez dezu lortuko garaitzea.
no-hitter batek edo olako bat. Horia, olako pertsona, baina ez da ere, ze bosa, akatzaz dezunean denbora batera urren agertzen zaizu. Eta hor akatzaz batzu, iruaren agertzen zaizu. Eta momentu iristen da, imposiblea da, dana eskibatzea. Adibidez, nahi badazuen lehenengo jokuen mapi ikusi, eta beste hainbat jokuna bai, webgune badau noclip.website, deitzen da, holantze deitzen da. Bertan dauz, hainbat eta hainbat jokun mapak izango zirenak irudimenziotan, eta adibidez Dark Soulsen lehenengo jokukoa osorik aldozu karga ikusteko zelan dagoen dara lotu dute, eta oso ondo dau. Eta horrekoz, Zelda, Mario klasikoak, eta netari dau, da oso politxo dau, batez joku horrekaz hasi bazaren, da nostalgia hori da ikusun. Parraitzen dugu adibidez Dark Soulsen da osorik kargetan, bere denporatxo bierde du nabigatzaileen, eta baina merezi du sartzi kuskusietan. Oso ona. Lander, badakit denboraz ez gabizela munduko onduen, baina nik engo neban zure jokua, Ni haitxu padazpada maitxu engo neban, batez gero guztatxe duzulako itxeko, baina niko lantxetiko neban gorko, Vale. Urrengo... Penaz, zure jokuakin gogoz geratu naiz. Igual inbiako dugu bereziren bat oinu dan. Horize da. Ja, lehenengo berezirako badaukagu. Bai, eta aina jolazan nik uste daukan historia eta daukan pixuatik merezi dula berezi bat egitea, ez? Lehenengo saga osoaren berezi egitea. Lehenengotik... Bai, adibidez. Ez que badakizue, guke prestatzen ditugu gauza pentsatzen, ez tozkula emango neikua eduki eta gero pasa bitzen gaden. Hori da, betiko zailo guztiz da pasada, bai. Bueno, benetan mila esker entzun izanagaitxik, aguantatzea horren beste saio, ez, denboraldi honetan. Eta hor entzuten egon zatena, bai irratibidez edo zuzenean Twitchen edo gero podcast bezala entzuten gaitxuzen nahi, mila esker eta espasate urbildu gamerontzira, bai webgunera eta bai taldera, eta eskerrik asko, berriro. Eta Damian, igual aipatzeko gauza txiki bat, entzulei, norbaite nahiko aluk urrengo denboralditik aurrera, bera ere gu bezala parte hartzeko, amendik animatzen dugula jendea, beti irugea, ia beti, eta laugarren bat egoteare ondo egongo litzateke. Hori da, nire duzula egun batian etortzea. Hori da baita, esan, eta beti egongo gea. Bueno, eta aguz babe gariri, ez? Ez dugu leuki, azkenengo egunean, baina, datorren denboraldian, posible dugun berakin kontatzea. Uda ona pasa dezazuela, ez da momenturik onena asko jolasteko, baina, denbora aprobetxatu, aunque sea gauetan, fresko hauetan dula. Eta batzutan, egualdi txarra behan ingo dago. Hori da. Eta bestela, bideojokuri buruz berbaine badazuen, egizu gamerontzia.eus webgunie, Telegrameko kati dekogu, Discorden gure zerbitzari propio dekogu, orduen bertati paseu eta antxegon gara. Agur. Vale, aio. Agur, bai.